Ze pentsatuko jendeak, derrepente informatzea gertuatzen ba naiz, ez? Osea, esan nahi, dala zerbait daukunak gizarte mailan hainbesteko estigma daola droga ilegalekiko edo sortzela hor espektro bat nolabait, bueno, eske serie eta dauden imagen guztikin erakuste dizuena, ez? Egiten inkluso iriste gala gu sinistarazte informatzea gaizki daola. Eta nik uste hor daola akatsa handia, ez? Eta bai, hori gertatzen zegu, gude bai gertuatze garen, begual esatizuela, no, jo no me drogo, no seke, eta begual esatizu, zigarro batekin eskun, kistonku batekin eskun, eta, karo, bai, gertatu hori da, gu beti esatet dugu, informazioa eukitzea, ez da inoiz sobran, geroztuk gauta dezakezu, eta bueno, gaur egun dagoen gain dosiakin ez informazioa, igual filtro batzu jartze de baita ondo izango zen, ze eske bombardatuta gaude demoztin datukin, eta nik uste toi dala askotan zaiena. Hortaz, bueno, nik animatzea etxuet entzule guztirik gertuatzea, informatzea.